egun on guztiei. Ni Onintzagerre naiz eta Latz Tresnak enpresa buruz hitz egingo dut. Latz Tresnak enpresaren aktibitatea printzipioz elikadura eta osteleritzako ekipamentu salmenta da. 1200 referentzi inguru ditugu orotara, eta gure bezeroak printzipalki harategiak, arrandegiak eta osteleritzakoak dira. Momentu honetan ziurtagiria zerbitzu eta lana euskaraz dugu, eta egia esan ziurtagiria hau martxan jarri genunetik gure euskal bezeroen fideltasuna asko igo da. Enpresan barnean helburu desberdinak ditugu, eta helburu horietako bat da Euskal Herrian euskaldunei zerbitzua euskaraz eskaintzea. Hau da, harremanak, fakturak, web orrialdea, kalitate agiriak, barne dokumentazioa, kanpo dokumentazioa, fiskalitate eta kontabilitatea, gida liburuak, kontratuak, nominak eta bar. Esate baterako web orrialdeari buruz intraneta ere dena euskaraz dugu, eta bertan gure produktuak euskaraz soilik agertzen dira. Irudi korporatiboa ere euskaraz dugu, hau da iragarkiak, tarifak, barne eta kanpo errotulazioa, estatutoak, nominak eta lan kontratuak. Izunak ere denak euskaraz tramitatzen ditugu, Nafarroa barne, eta pixkat euskarare dagokionez irudi hori eman nahi dugu. Gure bezeroak aztertuko ditugu. Printzipioz gure bezeroen beharrak aztertzen ditugu. Atezatzeko zerbitzua ematen dugu, garraioak gu jartzen dugu, azkarrak gara, azkartasuna eskaintzen diegu, eta zerbitzu integrala ematen diegu. Zerbitzu integrala zer da? Hau da, beraiek behar dituzten produktu guztiak saltzen ditugu. Eta beraien beharrak aztertzen ditugu hauek saldu baino lehenago noski. Hornitzaileak. Hornitzaileak gure beharrak bete behar dituzte. Hau da, azkarrak izan behar dute, seriotasuna behar dute izan baita, behin betiko bekuntza izan behar dute, eta noski kalitatea. Lehenengo puntua, azkartasuna sekulako garrantzia du guretzat, zeren horrek nolabait esateko gure biltegian ditugun produktuak, gutxiengo produktuak izaten ditugu. Hau da, momentu honetan biltegian produktu asko edukitzeak horrek esan nahi du diru asko hor geldik egoten dela. Eta hori ez zaigu interesatzen. Kalitate kudeaketa, bezeroak. Latz Tresnaken barnean oso garrantzitsua da behin betiko hobekuntza edukitzea. Hortarako bezeroak egiten dituzten ezadostasunak kontutan hartzen ditugu, eta iradokizunak edo sugerentziak. Honek zertako balio du? Honek balio du gure lana erresteko eta bezeroei esate bateako zerbitzu ona emateko. Adibidez, bezero batek ezadostasun bat egiten duenean, guk neurriak hartuko ditugu, hori berriro gertatu ez dadin. Kalitate kudeaketa eta hornitzaileak betikoa azkartasuna eskatzen diegu, seriotasuna eta bereien produktuak kalitatezkoak izatea. Seriotasuna puntu garrantzitsua da, zeren ez zaigu interesatzen nolabait esateko hornitzaile problematikoekin lan egitea. Azkartasun hori galtzen dugulako. Hau da, faktura bat etortzen bazaigu eta guk eskatu dugunez balima dago edo prezioak gaizki balima daude, horrek denbora asko galtzen arazten digu. Orduan horrei de garrantzia handia ematen digu. Akzio korrektiboak eta preventiboak. Gure enpresa barnean bai bezeroak egindako ezadostasunak edo bai langileak egindako ezadostasunak horiek denak akzio korrektibo batzuk eramaten dituzte. Zertarako balio dute akzio korrektiboak? Ezadostasun hori berriro gerta ez daiteken. Eta zer dira akzio preventiboak? Akzio preventiboak dira
bezero batek guri sugerentzi moduan edo iradokizun moduan esategun digun zerbait, bere bete beharrak betetzeko. Eta honen helburua izango litzateke etorkizunean gatazka edo problema ez edukitzea bezero horrek edo hornitzaile horrek. Orduan, zenek posible ditu egin akzio preventibo horiek? Langileak, bezeroak, garraiolariak edo hornitzaileak. Eta zer ematen dio enpresari? Sendotasuna, hobekuntza eta azkartasuna. Mehatxuak. Askotan konpetentzia ikusten da mehatxu bezala. Gure kasuan aukera bat da. Hau da, hor dago, beti horrengo da, eta ezin dugu guk ere merkatua bezero guztietara iritsi. Kompetentzia ondo ezagutzeak eramango du nolabait esateko guk ere beste abiadura puntu batzuk hartzea eta bar. Orduan, gure aukera horiek zertan datza, guk gure antolakuntza, gure plangintza eta gure kontrola ondo bideratuta ditugu. Orduan, guretzako beti kompetentzia aukera bezala ikusi izango da. Ibilbidea, Euskara Plana hasi genunetik 2008 urtean, ikusten dezue grafikoan 2012 urte arte nola jundan. Egia da, lehendabiziko urtetan oreka handia dela, eta gero txikiagotu da, zeren guk ia gure dokumentazio, barne dokumentazio guztia, dagoeneko euskeraz soilik dugu. Finantzak eta kontabilitatea. Puntu hau ere garrantzia handikoa da, zeren gu enpresa txikia izanik, guretzako oso garrantzitsua da bezeroaren beharrak aztertzea eta hornitzaileren beharrak aztertzeare. Horregatik oso importantea da orekatute egokitzea, balantzea, hau da, sarrerak, hau da, salmentak egiten dugunean, diru sarrera horiek, orekatuta egon behar dute erosketekin. Hau da, agian gu enpresa txikia izanik ez zaigu interesatzen enpresa handiekin lan egitea, zeren horiek nolabait esateko sarrera horiek atzeratzen dituzte, pagatzen dute 6-8 hilabetetara, askok eta askok. Orduan, guri interesatzen zaigu balantzea orekatuta egotea. Hau da, bezeroetan fideltasun hori bilatzea, hau da, sarrerak edukitzea eta erosketak egiten ditugunean irteerak ere azkar joatea. Plan estrategikoa 2013. Ikusten duzuen bezala, dago mundua, denok gaude munduaren barnean, eta munduan hizkuntza desberdinak hitz egiten dira. Orduan, gure enpresaren barnean bezero mota asko ditugu. Alde batetikan euskal bezeroak, zeinei dena zerbitzu guztia euskeraz eskaintzen zaien, gero daukagu erdaldunak, noski, orduan, erdaldunei prozeso guztia erderaz eskaintzen zaie, gero frantsesak ere baditugu, orduan, Frantzian ikusi genuen merkatuan nolabaiteko utxunea zegoela enbase eta embalaje eta produktu pixka personalizatuguetan, orduan, hori ere sartu ginean eta dagoeneko presentzia endaian daukagu enpresa frantses bat sortu dugularik. Eta gero bestalde ingelesa, hau da, Frantzetikan kanpoko bezero guztiei, zerbitzu guztia ingelesez eskaintzen zaie. Gure plan estrategikoa dela eta 2013 urterako eta euskarari dagokionez, online web orrialde bat bukatzen ari gara, non gure biltegiko produktu zarrak edo ez ditugunak erabiltzen salmentan jarriko ditugun. Eta aukera izango du gure bezeroak dena web orrialdearen bitartez egiteko. Eskaera, ordainketa eta bar. Orduan, zein da gure enpresaren helburua? Beti berrikuntza bilatuko dugu. Saiatuko gara beti berrikuntza bat bilatzen. Azokak bisitatuko ditugu, garrantzitsua da. Eta bestalde langileak kontutan hartuko ditugu konziliazioa, eta gaur egun aukera daukagu baita edozen momentutan eta edozen lekutan bulego bat edukitzeko orain dauden telefonoekin eta bar. Eta nola egingo dugu hori? Beti errespetuz, errespetu handiz eta elkar lagunduz. Eta bukatzeko, hemen ikusten duzute irudi bat Mont Blanc mendia da, orduan irudi hau
pixkat adierazten nahi dut honekin, mendizale batek ematen du pixkat ibilbidea gailurrera igotzeko. Hor bide asko ikusten ditugu, ordu mendizaleak beti bidea bat aukeratu beharko du gailurrera igotzeko. Eta bai antolatu, bai planifikatu, bai kontrolatuko beharko ditu bere ibilbide hortan emango ditun gauzak. Baita, motxila kontrolatu beharko du, hau da, motxila zenbat eta pisu gutxiago eduki, errexago igoko da gailurrera, eta bestalde hori dena planifikatuta gero gailurra ez badu lortzen, beti ikasiko du zerbait. Honekin zesan nahi dut, enpresetan berdina dela. Zenbat eta langile gehiago eduki, hori da, pisua, zama, horrek enpresai pixkat nolabait esateko bere ibilibidean poliki-poliki joateko aukera emango dio. Orduan guk egiten duguna da, eta ja bukatzen dut, da azpi kontratatu. Hau da, beti bilatuko ditugu gestoreak edo web guneak egiten dituzten instituzioak guri laguntzeko. Eta ja, azkenik, beti gure enpresaren helburua izango da lana ondo egitea eta ilusioz betetako enpresa txiki bat garela. Mila esker denagatik. Eskerrik asko Nintza.